furgonetan bumpeatzen Xabier Lete, motxilan eskularruak da irukarrete, pentsatzen egin beharra nola bete, pentsatzen ze paketeak zareten. Nireak da biltza gardatzen jakintza, bedaz fak zure dala biltzak, esaten didate egizu ala inzak, ta badakit hori benetan dela behintzat. Nola boterea, gorde zuentzat botoak, regulatuko derea, agente eta jaungoikoa, hemen jarraitzen dugula antolatzen gorrotoa, jakinda dena ala zerrez dela motoa. Ze furgonetan bumpeatzen dela boa, jakinda entzutearekin ez dela nahikoa, bada bere izenez betetzen duen ikaoa, bazterturik berritu nahi dugun asmoa. Saldu dituzte liburuak, debekatu galderak, itxi nahi dute ahoa, itxi zazpiateak, eskutatu nortzuk hartu ziren menpean, baina guk oroso bat garamagu atzean. Badakigu tragedia nork idatzi duen, ta zeinek galtzen dituen begiak hemen, nik nireekin ikusi dutzu non zeunden, eizatuko zaituenaren mailan jaten, ez duke nahi bat bera, sinisten papera, gidoia irakurri gabe bota nuen lurrera, esan zidaten itzultzeko ez galtzeko aukera, baina ez du nahi itzutzezko bandera. Kezkatzen nau neurriak, kezkatzen nau jarioak, kezkatzen nau diodanaren egia balioak, beharrak ta desioak, taktika eta estiloa, hau ez da txiringito eta hitz egiten da partidoaz. Mikro hartzen dut nola paiak maiua, hitzari emanez entzuta pisua, deklaratzen dut gerra, izten dut kasua. Mikro hartzen dut nola paiak maiua, nireak da biltza gauzatzen ekintza, beraz fak zure dala biltza, aztertzen dituzte helburu eta baldintzak, ta badakit hori benetan dela behintzat. Ukondo eta ukondo, muay thai taekwondo, parean estensible dun arropuz jodo, nireak kodeak pasatzen nola rondo, zelan galdetu eta txarrak enduta ondo. Jakintza imprimatua pasadidate, kalitate onena, 24 kilate, zapatillak lotuta eskinan bilatzen, pentsatzen ze paketeak zareten. Mikro hartzen dut nola paiak maiua, hitzari emanez entzuta pisua, deklaratzen dut gerra, izten dut kasua.